Profesional maila batera helduta, egisa da garbixagoa dela, jokua askoz gitxiago etendu egiten da, askoz jarraizagoa da, eta ni pentsatzen dut urtetik urtera asko aurreratzen da, asko hobetzen dela futbola. Azkenengo mundiala, ni pentsatzen jende askok esan dozta, ikusi dut eta harrituta geratu nahi, ze ondo jokatzen duten, ze azkar jokatzen duten, zelako jokaldi politak egiten dituzten, eta normala da, batez ere, umetatik formazio hori hobetzen ari dela, gero eta medio gehiago jartzen dirala, teknikoki hobiak diralako jokalarixak, eta hori azkenean prozesuaren amaieran asko nabaritzen dalako. Izan ere, askotan esaten da, emakumeak eskatzen dabe, gizonek kobratzen dabena kobratzia, ez badabe produzitzen hori zelan kobratuko daben, eta nik inoiz ez dut entzun jokalari profesional bat esaten, ni gizoneskuen soldata bera eukitzia nahi dut. Eskatzen dut hasieratik neskek eukitzia medio berak pixka bat euren afizioa garatzeko, entrenamendu honak, zelai honetan, ez utzi neskien entrenamendua azkenengua gabian, dutxagotzak eurentzat, kanputxarrena, entrenatzaile gaztienak, eroskasenak, baizik eta hasieratik, pixka zaindu hori, eta berdina izatea neskien eta mutilen formazioa. Eta hori bidian amaieran asko nabaritzen da, eta nabaritzen ari gara hori ja hobetzen ari dela. Nik beti daka sensazioa askok federatiboek, klub askotan, kazetariek, saletuek, ez dituztela ikusten kirolari profesionalak, baizik eta futbolen jokatzen dituzten neskak. Ez da gauza bera, dantzekua baina ez da gauza bera, eta hori nabaritzen da. Oso ondo tratatzen ditugu, ez da ondo tratatzea, da kirolari profesionalak dira, kirolariak, eta heltzen dira profesionalak izatera. Izan ere urtietan hori soiaz federazioetara, eta zaten dutzue fitxak zelan doia zazten urtetik urtera, eta hori goruntz doia beti, ez? Neskien artian esan nahi dut. Saletasun hori igotzen doia soiaz ipuruara partido batera eta neskatxo asko dauz, mutiko eta neskatxo asko dauz. Kalian kamisetekin. Kamisetekin asko, patixuetan jokatzen, Eibarko futbol eskolan. Ni oso posik, kasu honetan jaitzen dut, kasetari bezala eta saletu bezala, superposik, noski, lehenengo maila. Ez bakarri gauren gaitxik, gainera horrek emoten dozko aukera hemen ipuruan ikusteko sekulako taldiak. Batez be hor gainera emakumezkoen futbolan eta niri hori asko gustatzen jata duten da oso publiko desberdin bat, familia asko, ume asko, oso giro, lehen esan duguna zelai barruan pixka bat garbixagoa da moduan jokua, armaietan beste giro bat nabaritzen da. Eta, gustuko jata ikustia hemen, ipuruan aber giro hori sortzen bada.